Modalitatea ibiltze zehala? Sable. Sable. Hor dago, sable, gio, espata, Bai. eta bestia? Floretia. Floretia, ninekin bakarra, alegia. Eta ze desberdintasun dago, batetik bestia. Asko aldatzen da? Bai, pila eta aldatzea. Ez dituzu hirurak iten, oza, batean ibiltzen dana, horta ibiltzea? Hoi da. Zer da pixkat ezatia? Pixkat mountain bike, karreterako bizikleta eta bestia... Ez, komplexoa da. Bai, ze azkenian oso ezberdina dira behaien artian, naiz eta dena esgrima izan. Bai. Eta orduan normalean beti zentratzen gea arma batian. Vale, eta nik ondo jakiteko etxoen, Inberdetena da, arma hauek hartu behar ditut, hau ez, hor dazkatenak, eta zuri erakutziko izkizut. Ez daude zorroztuta, ez da? Ez. Vale. Bueno, hauek dia hirurak. Niola ikusten ditut eta puntariak oso antzekoak dira, ez da? Bueno, bi hauek bai antzekoak, baina hoia ez. Bi hauek ez dakizin izan dituzu. Floretia eta espata nahiko antzekoa dira. Hartu zuk eskuan da esan desberdintasunak guk ondo ikasteko. Hau da espata. Hori da espata. Eta gala punta eta puntakin ikutzea. Vale, eta punta zer da, ez du pintxatzen, eta zanpatu. Eta zanpatzen bazaio, tak? Argi eiteu. Argi eiteu zerrek? Egoten dira aparatu batzuk, nun ikutzezunean, argi eiteu. Honet detektore badaka barruan orduan? Bai, gutxi gorara. Ze ona, vale. Pero hemen barrutik handi joa kable bat, bai, ikustean, bai. Eta hola. Eta, bueno, hemen... Eta kable horrekin zeitiu, elektrokontakatu bestia. Ez. Eta honekin ikutzen da gorputz guztian zehar, eta oso motela da. Motelagoa da orduan. Eta gorputz guztian alde oso eman. Hoi da. Eta orduan, zertan aldatzea bestiak, a ber. Gero da floretia. Floretia. Ere nahiko antzekoa ala, ze puntakin ere ikutzea. Baina hemen bakarrekan alde ikutu tronkuan. Tronkua. Bai. Eta berdina daka, ere bai daka hemen bandita bat. Eta baino da pixka txikiagoa. Eta hau da floretia, eta hori da, desberdintasuna, hau txikiagoa dela? Hau txikiagoa da, eta ikutzen dela bakarrik tronkuan. Tronkua, ados. Eta azkenengoa? Eta azkenengoa da sablea, dala dikitetena. Zuk egiten desuna. Honek aldez ikutu parte guztiakin. Osea, ez da pintxatzea baizik eta moztu aldi oso lepua. Hoi da, bai, gutxu era. Hori horretu gustatzen zaizu. Eta hau ikutzea gerritik angora. Gerritik angora. Horrek hanketan ez du balio alegia. Baina berdin du tronkuan, gorputzian, da buruan, alde guztitan aldi oso man. Bai, alde guztitan, eta nahi dezun parteakin. Nahi dezun parteakin. Ezikonik. Vale. Horrekin ematen bai duzu honekin ere. Tau. Bai, gutxu era. Arra golpia. Vale, oso ondo. Bueno, pixkat ikasi deu. Eta, zergatik aukeratu zenun modalitate hau? Bakarra dolako, Pio Barojan. Pio Barojan hori aldadakoin? Bai. Eta gustatuko zitaizun egunen batean aldatzea modalitateak edo beste zerbait ditia? Aldatzea ez, baina igual probatzea bai. Probatzea bai. Vale. Eta hiru modalitatetan egoten dira, o baten bat bada bestiak baino arrakastatxuagoa, o gehiago aritzen dana jendia, edo? A ber, hiruak egoteia, torneo guztitan. Olimpikoak dira hirurak? Bai. Vale. Baina normalean gehien erakuste zaio jendiai espata. Espata. Zazkenea erretxagoa da ulertzeko. Ja. Eta espata iteunak, adibidez bestiak ero errezago ikastitu hori bentsa, bai, ez da? Bat ikastiakin bestiak laguntzeizu, bentsat, ez? Igual mareatu. A ber, bai, errestasun gehiago ukiko baina oso desberdina dira iruen artean. Eta desberdintasun handienak, garbi eta argi izan dituzunak izan dira, gorputzan zehataletan eman aldeu. Zertan gehiago desberdintzen dira? Gero daude arau ezberdinak ere. Osa, bai daude arau komun batzu dena dituztena, baina gero aparte daude beste arau batzu. Mantekila, bota bihar nun. Adiez, espatan, biak denbora berdinan ikutzi janean, bientzako da puntua. Sablian ez, eta floretian ere ez. Eta ze gertatzea sablian bila batek jotzen bazue? Inorrentzako puntua, o bilen? Ez, da, segun zeinadakan lehentasuna. Ez, floreta sablian daude lehentasuna. Eta zu balin bazoaz atakatzen, dakazu lehentasun bat. Orduan, bia bate ikutzen batzeate, atake dakana edo lehentasunakana emate zaio puntua. Baina el mejorra defensa no es un ataque. Defensia datorrenian, ra! Horre saldu balio. Kasuntan ez. Ez, Ai, ama. Vale. Eta orduan, azte zeate lehiaketa, eta nola azten da? Zenbat round daude, zenbat minutu, nola dijoa lehiaketa zehazki? Da, a ber, ita Champions bat ezela, baina egun batian. Hau da, lehenengo iten da fase grupos bat izena hola pool. Vale. Hortik ateatzia gero. Hordanak jutea, nola pool, hori golfian eba ibiltzen da, hordanak egiten doa, ezta? Bai. Eta oso, erdila kopa eta erdila liga, esate bateako, batzu Champions da bestiak... Ez, horritia fase grupos bat ezela, baitila taldeak, eta den artean iten dugu, liga bat ezela. Vale. Eta izatia horiek, bostera saltuak. 5 puntu lortzea. 5 puntura. Vale.
Eta 5 puntuko asaltua irabazten bazu, ronda pasatzen dezu. Ez, dakazu irabaziezu bat. Orduan, junbartzat denen artean, junbartzate kompetitzen, Vale. eta gero, segun zenbat irabazte dituzun, iten da klasifikatoria bat. Vale. Eta hor digan ateatzea eliminatoriak. Vale, ja, semifinal, final, eta... Hoi da. Ados. Vale. Eta nola lortzen dira puntu horiek? Bat balio du, ez du berdin balio buruan o lepuan edo gorputzen? Berdin balio puntuak? Bai, dena berdin. Dena berdin balio du. Vale. Eta mina hartzea hor? A ber, ez Erropa da... sendua da? Bai, oso sendua da. Oso sendua da. Osea, guik gaina pasatzen ditugu kontrol batzuk, oso garrantzitsua diala, ze bestela ez ditute usten konpetitzen. Ze kontrol mota dira horiek? Dia kontrol bastante exigentiak. Adibidez, elektrikoan duku dakau material elektriko bat argi egiteko, eta hor, ez badu kontrola pasatzen ez dizute usten konpetitzen, horrekin, material horrekin. Eta gero, gaina, euki bar du indar konkretu bat, ekipoa izateko, plan babes bat eukitzeko. Vale.